Bueno, gure urrengo platera, hau Donostiko sumeltzegin jango duzue, eta izango da solomillo, azpizuna oportu erara. Eta hortako Inigo lanean jarriko du eta guk itzein ingo, Ferranek egin. Vale? Venga, hala Ini, lanera. Inbar duena hori, lehenengo jartzen du hori ingo du oporto saltza bat, kipulakin, eta gero oporto ardo botako dio, eta azukrea, karamelo bat egingo du, eta lista. Bueno, horrena hori hotela esan duzu, zabaldu zenutela, eta hori lehen hotela bazegoen lehendik, ero zuek barrio ireki zenuten, hor zer zegoen hori? Oin hotela dagoena lehen zuan gure etxia. Bai. Aitzamak bizizian, eta, bueno, gu ikastetan hanbi bizi geben. Bai. Eta, bueno, ingeben apostua, bueno, gure asmoa zuan, zezo eritia, ja denpoa betik torrien manteniu de por sí. Bai. Entenduzu? Osea, zeu zerein torria ondo jarraiteko. Bai, ordan zerbait, izan bazan negozio bat, gero torre hori dana konpondu eta bizitza egoteko hor beti, bizitza egoteko. Ne bizitzen nea etxamak eta guk esaten jota, gero nea etxamak faten danean, ze pasoko torrikin. Azkenean dok, como un muerto, entre comillas. Bai. Ez, azkenean hundia da, zema metro karratu, horrek, bueno... Bueno, dako 15 metro alturia eta, 15 metroko alturia eta dako 8 urte isa. 8 urteko dorria da, Bai, 8 urte, seguru ez dago. Historikoa. Amairuko metekua. Amairuko mendekoa. Eta hor, lehen gaina kontatu diazu, hor txantxikuan kontu hori ero hortik, ez? Bueno, azaldu behar da, txantxikuak oinatin zer dira, lehenengo? Igelak, ez? Bai, txantxikua diak, oinatikoa izate xegoe txantxiku. Bai. Eta, bueno... Eta oinatin zuet eitzen diazu, txantxikua igelai. Igela dia txantxikuak, ez? Ero ez dia? Bai. Igela da... Ranas. Bai, guretzako igela. Bueno, txantxiku izaten. Txantxikua, bale. Bakizu. Bueno, uri txantxikuena da torretik. Bai. Dau bi leyenda. Leyenda bat dau, oinatiko jentia, ondiena faten zeanean pagaitia, dauen sala bat, baldosa suizak eta baldosa baltzak. Hola, kombinauta. Orduan, suizak zapakete ben kondia eta baltza zapakete ben herrikuak. Orduan, faten zean herrikuak saltoka. Saltoka eta horretik txantxikuak. Eta kondia esaten, nire txantxikuak. Hori dago leyenda bat. Bai, hori geno garentzun da. Eta gero beste leyenda bat, dala, kondian siestien jide benian. Nik hori entzun da, gabe. Esate bene kriagai, esan txantxikuei isilik egoteko. Eta kriagoa faten zuan kanpora, igelak isiltzea, txantxiko isikita. Isilik kondia sieste iten dagoelako. Horre hilu bi leyenda, egizaz dano ez da, bueno, hotxe da. Politia dira, bintzat. Hotxe da. Ni bigarren entzun da neukan hori, kondia loiten egoten zanean, hori isiltasuna nahi zagoela, eta juten zala bat, hori bialtzen zagoela krio haua, txantxiko isiltzen. Hori lehengoa neukan entzun da, politia da, saltoka juten ziren, esan nire txantxiko. Eta guk hoteleko entradan dago, pitin bat horren iztuizia egiteko, baldosa batzuk baltzak eta suizak. Bai, eta jentia asaldi martien. Bai, pitin bat baskalduta gero, oten dia saltuka. Eta hotela zelan okurritu zitzaizun, Bueno, zuen gauza bat buruan dagoela, eta, bueno, neagora igainako eta anedota bat, oin 30 urte, astolo bat esatu bestan, zer esan, bai. A ti no te va a faltar dinero y vas a montar un negocio de hostelería, oin 30 urte. Bai, Eta, baina, beti buruan sartuta, nekin zein, eta azkenean ingeben apuesta hori. Un hotel de encanto, con ber restaurantiekin, eta, azkenean hori zuen apostia. Eta jendia eta holan gertu batzen da? Holan kanpotarrak eta turistak eta... Bueno, klientia dako praktikamente 3 tipo. Daue, azte zierrean dago un kliente laneko klientia. Eta gero asteburua dau, bikotiak, inguruko gentiak, nazionalko klientia, eta estrangeroa baita, estrangero asko. Eta gero uran partian, estrangero asko. Hombre, zuek hor, gero hotelak zema dude oinatin askorik ez dira, ez? Bueno, oinatin ongo dira, 6 bat hotel. Bai, arantzazu oinatin, 6 bat hotel, Bai, hor, hombre, lehen esan duguna, enpresa asko dago, eta kanpotaik bizita asko izango dituzu, enpresetara, eta... Azte berean beti dago, enpresako gentia beti dago.
Gu hemen iziten egin bitartean, hemen jarri du Iñigok kipula egiten, eta hau da patata panadera erara, eta orduan da hori kipula, porrua, eta gero patatak hor utziko ditu gozo-gozo erregozten, eta hau bestela inaldu zuen labean baita, jarri horrela, eta labean sartu, eta labean beha oso-osoa geratzen da. Arrainakin, ero okelia laguntzeko oso-osoa geratzen da. Eta hau izango da gero oporto saltzia. Oporto saltzia izaten da gaina, bueno, azukriakin, gasik oso puntu batekin. Eta normalean oso ondo geratzen zaiona, fuako kontuak eta alakoak. Sukaldian da, zuzartzen zagoelan gomendixoak ematen, ero sukaldia delego egiten dozo, eta... Bueno, nik bitien dut, bitien hor gainean menuakin, kartako platak, kanbixuak, hortan bai. Hortan guk, bueno, nik biltzen dut betik zuzendaixakin, betik egiten du, bueno, probau, ikusi, eta, bueno, bat sartu, beti egiten duzu kanbi batzuk, menua be kanbixau, jentia zeskak entondu pite bat mobiu, eta, bueno, hortan, bueno, hortan ni sartzen du. Eta Donostin ze eskaintzen duzu, zer da, pintxo eta euskazu pintxoa? Donostian daku pintxoko taberna bat, eta behian daku restaurantia. Zema lagunentzako? Berrota marri inguruko. Eta hor ze, pixkate oinati bezala hemengo sukaldaritza, ez? Sukaldaritza dira praktikamente antzekoak. Antzekoak. Eta gaine inkluso egiten duten hau, oinatiko platu batzuk igual ekartzen du Donostira, o viceversa. O Donostitik oinatira. Bueno, praktikamente ni nauzela bixakin, ikusten dut ze plato dia kanbiziteko oinatira eta holta bitina. Gau, por ejemplo, etorria ekaitz, oinatiko kozinio, poster bat ikusteko zela egiten den. Oinatira egiteko. Eta horrean, bueno, hortan ni biltien naiz. Ondo. Baina Donostiko klientia dago totalmente diferente oinatiko klientia. Bai, ez? Totalmente desberdina. Ordan menua benik uste talatzen behar, ez? Bueno, menua bea diferentia, ez dira berdina, baina, bueno, un poco en la misma línea. Bai, ez? Eta hor, bueno, Donostin kanpotar pintxoak inda lan asko? Asko, gixona. Bai, pintxoak Pintxo asko. Ikusgarria da pintxoana. Normalmente gaina estrangerua beti dako, bueno, pintxoa dako beste toke bat, eta asko... Gaina gudako pintxoa, pintxoz elaura zinua txikinak, gero eraboro zinua betimat ja gehitxua dakonak. Eta horren, bueno, azkenean jente hartzen dau laua pintxo eta horrekin ja gaketan da. Baskalduta? Bai, gaur egun jendea, bueno, eta Donostira eta olako herrietara juten dena, baskalduta juten dira. Eta gaur egun gero eta taberna gehiago Donostin dauzkate pintxoak baita, gozoak, gultzeak, bukaeran, ze jendeak eta ohitura hartu, lau bost pintxo jan, eta ero bat azkena holan dultzi izateko, eta ja, baskalduta. Gaina usteot, ni beti esan dut, jan, hemengo jente itindo. Jan hola, primero, segundo, tercero, hemengo jente itindo. Kanpoko gentia beti da un plato más postre o un plato o pinchos, hori askotan. Hori kanpora askotan juten zanean, eta hori, plato del día, eta tal, eta 6 azpiru, plato del día bai, eta segundo plato del día zein da, ni goziak ingatzen azorrekin. Jan, hemengo jente itindo, hori dau fijo. Bueno, hemen oin azukrea bota dio, utziko pixka dau karamelizatzen, eta ero izango da oportoa bota, eta morrizten utzi behar da, ondo morriztu, gorputza hartu behar da, eta bien bitartean patatak egiten jugu, Han zenbat pintxo klasero dauzko zuen, izu gutxi gora bera? Uste dauzela pintxotan egoeta maus ba. Entre pintxos elaborazio txikinekin o geixen elaborazio geixen edakona. Zema jende lanian Donostin? Neguan dauz 18, eta uran 22, gutxo bera. 22, langile ordaindu inbarzai, gero, Eta batzutan dana bihar. Eta dana bihar, bai. Hemen izan genituen gransolekoak, ondarribikoak, eta 39 plantilla, eta astakeri bat, eta egun batzuetan 4.000 pintxo iritsi dira. Azkenean, lana da. Uran azkenean gero jentia deskansuak eta besteana, eta azkenean dana. Bai, baina gaina lehen udan zan, egia esan Donostin uda da, ez, temporada altuena zuentzako, baina urtean zehar asteburuetan beti da, ondo egiten da lana. Asteburuan Donostin beti dago movimentua. Praktikamente asteburua, o neguan, o uran, praktikamente berdina du. Eta gaina orten, 31 eta bat zabalik zuek. Bai. Apunta du, telefonoa Donostikoa bakizu? 943 42 82 10. Hor behien, apuntauta bakazue.
deitu, Gabonetan nahi baduzue urteari ondo hasi urtea, ondo jaten, gerturatu, han Fermin Kalbetonen, eta ikusiko zuen, ze, bueno, itxura bintzat. Eta baina hau, bueno, izango da, oporto gota, bai. Eta baina hau utziko du murrizten, patatak egiten eta oportua egiten. Behin, listo dauzkagunean, etorriko gara, eta gero izango da momentu batean bukatu, eta listo. A ber, gaur jatera gara. Bai. Jateko pres beti. Plato hau gaina oso garra da. Bai, seguro baietz. Venga. Bueno, patatak listo, eta oporto saltza behar egin duguna da, murrizten, eta ero birrindu egin dugu. Eta hemen dago, hain, maspasak ez? Maspasakitu. Eta hemen dauzkagu, hauek dira, hor dauzkagun barazkiak, azkenean azena hori porrua eta kipula, frigituta. Hau inda ekarri dute, baina hau da hori. Olio askotan frigitu eta lagungarri moduan. Eta listo osagai guztiak, oin? Egin bar da ez? Hai, solomillo. Hai, espesuna, honi. Hongo diot. Venga, listo. Está caliente ya. Bai. Tenemos una gota de aceite. Bai. Aquí en medio. Bai. Erdixan. Bueno. Zenbat, 12 gela, ez? Bai. Zenbat holan lagunentzako gutxiura, bikoak dobleak dira gela guztiak? Dana dia dobleak eta gero datzu dia, esaleke lauko. Dako kama supletoria, bost habitazio, dielagamo superior. Eta gehi ondixo badia eta gero dako un sofa kama. Batzu faten dira familiakin, eta bueno, eta inkluso habitazio baten bost sartzen dira. Gela ondixo. Bai, goiko bai. Eta hori lehen, zure familia hor bizizan? Bai. Etxea hundia. Baserriz izan dakoa. Eta bueno, lehen dorretxea. Ondanagoa eta bera. Eta indana... Baina horra hundia, zan, ez? Bai. Baina, bueno, txura egin zan, eta, bueno, webgunean sartu, eta, bueno, baukazu webgunea, ez, landa? Bai, torrezumeltzegi.com. Hor sartu, eta, bueno, hortik reservak eta Fotografia dana, reservak inleke hortik, dana. Eta lehen ikuilua kortia zana, oin zer da? On resesinua. Bueno, lehen kartzeli esan dakua. Kartzeli esan dako bai, Kondien kartzeli esan dakua. Gero zuen ikuilua, eta ondo resesinua, o komedoria pribaua. Eta kartzeli, izan zandorrian... Kondian oso oso gorra zan. Bai. Izango zan. Eta gero zuen familiko ikuilua atarazatenan? O lehen hau tila zuen? Bueno, uri da behositxan neren aitajuenen ama eosi ben, eunda 10 urte. Bai. Eta eosi ben baserirako. Eta gero aitajuna, eta gero tiok, nire amak, eta hor bizitxekoak. Eta zu hor bizitakoa zara? Hor jasei jo eta bizitxekoa. Eta zure gela sana orduan zer da bain? Ondo habitazio bat. Bai. La 102. La 102? Bai, hori izan zuria. Ostra, baina hori, ez? Zukaldea, lehen zukaldea izan dagoa, ondo la 101. Eta lehenko kamaiak izan dagoak, bueno, lehen patate eukite benean, ondo la 302, da holako habitazio. Baina hori, norberan etxea izan da nentzako, gero lan aldatuta ikustia... Bueno, bai. Eta mantentzen duzu, lehenko obra inda duzunean, zer mantendu da lehenko etxezarra? Bueno, dana original esan dakoa, dana mantendu ninja. Bai. Prácticamente izan da, instalazioak, ere kondizioak, horre danak, dauz hartuta, paetatan, tetxo barruan, eta horre danak. Igo gailua beharri barri zen. Igo gailua hori obligota dauz. Zenbat piso esan duzu gorantza? Da planta baja eta 4 piso. Eta 4 piso. Altura, horrek, Eta zela dan un hotel 3 estrellas, beti dakoi, zukin biozu kumpliu unos requisitos. Bai, minimo batzuk, gutxieneko batzuk. Eta bat hobe, ascensoria do fijo. Bai, horre ezin duentzako eta rampak eta jarri. Dako habitazioa preparauta, otako jentean jau. Imitako jenteak dakoena. Bai, gaur egon, azkenean, maila hortako hotelak hori eskatu egiten du, ez? Bueno, haizue, ez da eskaintza txarra, oinati aldera joan, eta handik lehen esan duena, mendia gustatzen zaio nahi, pila bat. Eta oinati bera herria bera zoragarrea.
hor zerbait hori da, dena onda. Baina, izo, gonbidapena, jaia gaina, noiz izaten, urrian ez izaten... Bueno, jai izaten dira San Miguelak, baina gero korpuzko eguno oso importantia da. Horri irailean, orduan, San Miguelak, Bai, irailean... bai, irailean akaberan. Bueno, azpizuna, zelan jango dugu, en su punto, gutxi inda, zelan zuri izan guztu dira? En su punto. En su punto. Bueno, lodia da, orduan, itxugu zue, uste guzue pixkat egiten, eta, hoxe, pare bat, 2 minutu, 3 minutu bai. 2 minutu, venga, 2 minutu, bagaten. Bueno, listo, hau badao. Eta hori behar duguna da, hori. Platau. Platatu, hori da. Platamos. Sartai hemen daukagu bero-bero, eta foa egiteko oso garrantzitsua da, oso fuerte ukitea, irakiten. Eta gaturren hasten dira Santo Tomasak. Santo Tomasak. Santo Tomasak. Bai. Horre, txistorra eta mordoska salduko duzu ez? Bai. Gente asko... Espero duzu, nik uste movimendua... Urte terdi ez, dana zuenak, ia segon zineten. Eta, bai, nabaritxu zen ez, jendea. Lehendik zuen jatetxea, Donostikoa lehen martxan zegoen, ez? Bai, dok lehengo egosari izandakua. Bai. Eta, azken inju reforma, inju plato batzuk aldatu, menu batzuk jarri, eta, hori inju reforma batzuk. Baina dana... Ordan, zerotik ezaretela, ja lehendik zegoen jatetxe bat, hori erraxago izango da, ez? Bai, ja martxan eguen, langile ben lehengo zian, hori dana... Azkenean ni hasi egun baten, astelea baten, baina eurak domekan lan egin lehenko enpresan. Lehenko nagusiakin, da... Bai, hori ez da berdina, oinatikoa izan zen, zerotik astea, dana gaina, etxein beharra. Dana egin. Dana egin behar. De zero. Eta ekipua bai, ikasin behar, sukaldea dena berria, estienak ezagutzen, platerak, gara, hau eia, betikoa. Hasieran martxan eguen, da, diferente. Hori aldia dago. Bai. Hor nagusi aldatu eta listo, zer egitxau ez? Exacto. Enpresa. Hor da, berai funtzionamentu jakin gozuten, ez? Berai bizkate, ez? Laguntuko, hortan zuri laguntuko zizuten, ez? Exacto. Azkenean nire, eurakin, kamitxo danak eurakin konpartiuta eta horri denak ina. Bueno, listo, ikusi duzue. Azpizuna, gero gainean, plantxan, buelta eta buelta eman dio, gatza bota, eta porto saltza pixkat. Eta, klasikoa da. Platerrau, ez? Klasikoa. Plato bat, jentia hartzen dauna, asko. Guztuak eketan da. Olako sati bate janda, osiakin, ez behintzat? Baina, oin gabonetarako menu berezirik egiteko espanik era, bai ez? Gabonetako izango menua. Daku, daku bi menu, bate 31 uneako, eta bestea baterako. Eta badau jenderik inor reserbain dizuena, eta 11 eta batean berdinak? Bai, batzu bakot. Bai, familia berdinak. Gaina kurioso dok, zati dira, lehenko klientiak, praktikamente etorten diesenak utero. Bai, Kurioso dok. Bai, jentea, eta gero eta ohitura gehiago dago. Eta gixenak estranjeruak. Kanpotarrak? Bai, mira, nik uste den Donostiko jender izango zela. Batzu Donostikoa dira, baina ondakotena dira estranjeruak. Bueno, hemen daukazue gure gaurko bigarren platera. Azpizuna, foarekin eta oporto saltzarekin. Ikusgarria, Hau, jateko, labanak eta hartu, eta venga, guazen probatzen. Hene, Fernan. Venga, asingonek. Mon bidurra. Tu estás ya... Primera. Ahí, oso dago. Primera. Hau bai gara. Gabonetako. Gainera Gabonetan... Gabonetan dago zen. Gabonetan edo zein urtean. Eta foarekin oso ondo geratzen da. Oso goxua geratzen da. Hau bai dela plater bat, nik uste dut sukaldean nagoenetik beti ezagutu dana. Beti, 20 urtean ero, sukaldari eta beti ezagutu dan plater bat. Eta... Ez da nori hartzen diozuen, aragia, baina zorion du, Oso ondo.
Gaina, aradia osten du oinatin da Donostin berdinai. Bai. Bai. Ba, oso naukadea. Sumeltzei, gerturatu. Oinatin dorria. Eta bestela, Fermin Kalbetonen, taberna eta jatetxia. Pintxoekin, gerturatu. Holako, osa janongo dituzu.